Helburu nagusiena da arreta jartzea, kontutan izatea heriotza, bizia askoz beteagoa bizitzeko ere da, ez? Orduan hortarako egin ditugu hiru ekintza. Bat, tabakalearen aurrean jarri ditugun arbela erraldoi batzuk, arte espresio bat, ez da bakarrikan heriotzataz hitz egitea, baizik eta hausnartzea, zer behar dugun, zer nahi dut, hil aurretikan, zer sentitzen dut. Antolatu dugun bigarren ekintza Death Cafe dira. Espazio libre bat, no 15 bat pertsona edo biltzen geanak. Heriotzataz eta heriotzaren prozesotaz hitz egiteko askatasunarekin. Eta hirugarren ekintza da isiltasunak afinatzen. Musikaren bitartez eta hotsaren bitartez gure hildako maitearen memoria hori oratzea eta baita ere area joten dian pertsonai akompainatzeko, komunidade errukitsuagoa eta zantzeailagoak egiteko.